One, two, one, two, one, two, three, go! Ieu zer moduz, hemen gatoz beste aste batez Debagoieneko herrien arteko trivial pikean jolasteko gogotsu eta prest gaude. Zuek ere bai, nora etorri garen jakin nahiko duzu, ezta? Ba, Bergarara etorri gara! Lasai ikusten nauzuela? Ba bai, alaxe nago, lasai. Gaur ez dit Aitor zirikatzaileak eguna zapuztuko, ez? Ez eta ez. Ui, planuan sartu naz. Hola! Aitor bizibilen dago? Abisatu, Gainera, Aitor zirikatzaileak ez daukan ni daukadan elegantzia eta estilo hau, bergararrak berehala konturatuko dira, ez dela benetako Aitor. Ikusten baldin baduzue, Aitor zirikatzen mesedez eta favorez, zankabila jarri. Bueno, zuka badaukazu aurpegia galdera honak hautatuko dituzuela Bergararen alde, Bergaran Debagoieneko herrien arteko trivial pikaren bigarren denboraldian gaude, eta zuk edukiko duzu. Ardura, Bergararrek erantzun behar dituzten galderak trivial honetan erresak edo zailak izango diren hautatzeko. 3 eskutzita dauzkagu, bakoitzean 10 galdera dauzkagu, batzuk erresagoa dira, beste batzuk zailagoak, Bergararri zail edo erres jarri nahi diozu? Zail. Zail, zergatik? Erantzuteko, arazo duzkiteko eta zail ipiniko jau fiskal. Oso ondo. Bueno, hemen 3 eskutit, zein hautatuko zenuke, zeinetan uste duzu daudela orduan, galdera zailenak? Hontan. Horretan? Bai. Ba, hementxe dauden galderekin, egingo dugu guk Bergararen artean trivial pikean, beraz, bagoaz erantzuten. Herritarren bat kexatzen baldin bada oso zaila direla, zure gana bidaliko dugu, Ez, zure gana bidaliko. Nire gana, bueno, ikusiko dugu, eskerrik asko, agur! Ba, baditugu ja galderak, eskutitz honetan dauden galderekin jolastu behar izango dute hemen Bergararrek. Errexeak zailak... Uste dut, asko ikasiko dugula denok. Zer moduz, konzentratuta ikusten zaitut irakurtzen, Bai, ingleseko azterketa prestatzen. Ingleseko, how are you? Fine. Fine, very well. A ver... Coffee... Zaila inglesa, lasai. Guk hemen euskeraz jolasten diatugu. Eta Bergararen alde, puntu bat irabazteko aukera izango duzu. Lortuko duzu puntu hori? Espero. Debagoieneko herrien arteko trivial pikeari gara egiten, herri bakoitzean 10 galdera, soriz herritar batek hautatutakoak egiten ari gara, galdera bat egiten diogu herritar bakoitzari, asmatuz gero Bergarak puntu bat. Ez baldin baduzu asmatzen, puntu bat gutxiago edukiko du, eta herrien arteko ranking bat osatuko dugu. Prest zaude dena emateko Bergararen alde? Bai. Hemen doa galdera, erresa da, Nor ez da Bergarar ospetsua? Eta emango dizkizut 4 aukera. Belarriak bixi jali, eta hemen doa lehenengoa, Agustin Arantzabal. Bigarrena, June Nogeiras. Hirugarrena, Jesus Alberdi. Eta laugarrena, Ane Irazabal. Eta galdera gogoraraziko dizut. Nor ez da, esan dizkizudan 4 horietatik, Bergarar ospetsua? C zein da? Zango dizkizut izenak berriz. Agustin Arantzabal. Bergararra da, ero ez? June Nogeiras, Bergararra da, edo ez? Jesus Alberdi, Bergararra da, edo ez? Eta Ane Irazabal, Bergararra da, edo ez? Bakarrik bat dakit Bergarakoa dela. Zein? June. Seguro? Bai. June? Bai. Eta zer da? Aktriz. Aktorea da, bale. Uste dut ezagutzen dudala. Bai, nik da. Bai.
Beste hiruretatik, bueno, hortxe, utziko dizkizut 3 segundu pentsatzeko, nahi bali moduzu ingelesez pentsatu, agian lagunduko dizu, Eta esan beharko didazu, edo Agustin Arantzabal ez den Bergararra, edo Jesus Alberdi ez den Bergararra, edo Ane Irazabal ez den Bergararra. Nor, ez da Bergararra, esaten duzun erantzu horrekin, egingo dugu aurrera jolasean, da agian puntu bat irabaziko duzu, ero ez. Etxean zuek, pentsatu duzue? C. C zein zen? Jesus Alberdi? Bale, hortxe markatuko dugu zure erantzun zuzena. Jesus Alberdi ez da Bergarar ospetsua, zure erantzun zuzena da, baina agian ez galderaren erantzun zuzena. Ikusiko dugu, eskerrik asko. Zorte hon, gu jarriko diogu, hemen Bergarako Ama Birjinari kandelatxoa, eta Lurdeseko ere bai, zuk ingeleseko azterketa probatzeko. Zorte hon, Agur, agur. Kaixo zer moduz? Ondo hemen ari gara, Debagoieneko herrien arteko triviale pikaren, bigarren denboraldian Bergara, 9 postutatik zenbagarrenean geldituko da? Bigarrenean, Antzola lehenengo, orduan Antzola arrasarelako. Bergaran kanpoko jente askorekin egin du topo, Zu Antzolarra izan da, baina Bergaran jokatzen, jolasten arituta hemen gurekin. Zer ingo duzu, nahi eta galdera gaizki erantzun? Saiatuko nahi zondo. Oso ondo, hori behar da, hori da Bergararen alde dena, eta hementxe doa galdera. Nolakoa da Bergaran dagoen kartzela? Zarra. Nolakoa? Nolakoa da, galdera da, nolakoa da Bergaran dagoen kartzela? Zarra. Nik orain bezala, Bergaran badago kartzela? Egon zan, oin ez da kartzelia. Oin gaztetxea. Orduan, nolakoa da Bergaran dagoen kartzela? Zaharra, esan duzu, bale? Gaztetxea, Erantzun hori markatuko dugu, Bergaran dagoen kartzela da, zaharra. Ikusiko dugu asmatu duzun edo ez, Eskerrik asko. Agur. Ui, ze moduz, ondo, honek badauka parranda zale aurpegia. Parranda guztoko daukazu eta festak ere bai? Bai. Bueno, orduan Bergararen alde, trivial pike honetan egingo dizudan galdera erantzungo duzu eta asmatuko duzu, ezta? Badakizu hemen Debagoieneko herrien arteko, trivial pikearen bigarren denboraldian ari garela, lehenengo Aretxabaletak irabazi zuen, oraingo agian Bergarak. Bai edo ez? Bai. Bueno, lasai hartu, gurekin jolastea eta humorea dira hemen protagonista gure saioan. Hemen doa galdera. Zan dugu parrandazarea zarela, ezta? Nola du herriko jai konpartsako maskotatxoak ero lagunak izena? Ez duzu gehiagi pentsatu, Zure laguna da konpartsako laguntxo hori? Irudia, nolakoa da irudi hori? Ez dakitzea, baina... Esan duzu xaxau deukela izena. Seguru zaude? Bai. Oso ondo, markatu dugu erantzuna. Asmatu baldin baduzu, parrandan egingo dugu eta topa egingo dugu Bergarako jai konpartsaren alde eta Bergararen alde, Ikusiko dugu asmatu duzun edo ez horretxean ere eta pantailaz bezalde jolasten ari dira. Haiek igual ez dute asmatu, baina Bergara etorri beharko dute parranda egitera jakiteko horrela denero ez. Eskerrik asko, ondo segi agur. Asmatu ote du. Bate jakingu, hurrengo herritarraren bila joango gara, galdera bat, badaukagu oraindik egiteko bat, beste bat, eta ze ondo gaur hemen, eguraldi ona, loreak, Aitor zirikatzen ez dago... Bueno, zuk uste dut jakingo duzula galdera hau erantzuten da Bergaren alde puntu bat lortu, nahi duzu? Bai. Oso ondo, jolas espiritu daukazuzuk? Bueno, batzutan. Batzutan, gaurkoan bai, ez? Bai, gaurkoan bai. Gaurkoan bai, oso ondo. Ze moduz filmeak, pelikulak ikusten dituzu, gustatzen zaizkizu? Gutxi. Bai. Ia asmatzen duzun galdera hau, asmatuz gero, Bergaren alde puntu bat irabaziko duzu, bestela bat gutxiago. Ados? Bai, ados. Bueno, belarriak bizi jarri, eta hemen edoa galdera. Zein euskal filme grabatu zen Bergarako San Martin plazan, besteak beste? Ez dakat aukerai. Ez. Zu argia zara, ez? Bai, huilza, ni idea. Zein euskal filme grabatu zen Bergarako San Martin plazan besteak beste? Ni idea. Ez dakizu? Deitu lagun bati, telefonoti deitu. Vale, venga ba. Deitu telefonoti. Guk hemen komodina beti herritarrak puntuak irabazi ditzaten da Bergararen alde dena emateko. Bergara, pixka bat trabalengoz. Maren, zuk bakizu? Deitu, a ber. Ez que oin zein egitzu. Galdetu zure lagunari. Venga, Maren. Maren. Bita hiru, galdetu. Ez dakit izena. Bergarako San Martin plazan zein filme grabatu da besteak beste? Bai. Bigarren atera dela indala gutxi, ez? Ondo? Ez dakit izena. Nien nahi Bergarakoa, ni elgetakoa nahi. Elgetan inbiozue hau.
Egetakoa zara? Bai. Bai. Bueno, Lehenengo letria, egin pista- dezakezu trampa ez erantzun da Bergara puntua gutxiago. Pista bat ez, ni Bergarakoa naiz. Oso Pista? ondo, opa Bergara. Aupa. Pista, ondo zabitz. Lehenengo lehenengo letria- filmea grabatu zen, bigarrena, lehenengoa, aupa. Aupa Etxebeste. Seguru? Bai. Zer dio elgetarrak? Neri eta Bai, nasonatu ez da horrek, orduan bai hori. Orduan bai. Bai. Bueno, hori markatuko dugu, aupa Etxebeste, ikusiko dugu zuzena den edo ez, galderei erantzun zuzenak ematen dizkigun momentuan. Agur bikote, eskerrik asko. Bixi biliko zara zu? Bai, Bai. bai, nik uste bai. Galdera erantzuteko eta Bergararen alde dena emateko presaude? Bueno, ni osintxukoa naiz. Osintxukoa, zenbat osintxuko saio honetan, baina Bergararen aurkatzara ibiliko, ez? Bueno, Osintxu eta Bergara laguna dira? bueno, batzutan. Bai, ze pasatu da hor, Osintxu eta Bergararen artean, ba? Bueno, independentzia nahi dugula, baina... Aupa Osintxu, Aupa Osintxu! Independentzia, Independentzia! Osintxuren alde, Aupa Osintxu. Bueno, gaurkoan Bergararen alde jolastu beharko duzu. Vale, bai. Horrek zezan nahi du, Osintxun independentzia nahi duzuelako Bergararen alde nahi eta Hori gaizki da. erantzungo duzula? Ez. Ah, Bueno, ez. erantzungo eta ondo eta hola emango zuzue, lagun honak izango. Oso ondo. Ba, responsabilitatea handia dukazu orduan, Hemen doa galdera. Nola du izena Bergarako arte elkarteak? Behart elkartea. Ez dakit. Nola? Behart. Bueno, behart, ez dakit. Erresa da erantzuna, Nola du izena Bergarako arte elkarteak? Bergarako arte elkartea. Ez? Ez dakit? Ez dakit. Ondo pentsatu duzu ja? Bat aukeratu bihar. Bai, erantzuna da izen bat, ez? Zuk hor bi esan dituzu, baina nik egingo Bai. dizut berriz galdera, eta asmatzen baldin baduzu, gogoratu, Bergaren alde trivial pikean puntu bat, eta agian Osintxuk independentzia lortzeko bidean lehenengo pausua emango duzula. Orduan, Bergarako arte elkarteak nola du izena? Bergarako arte elkartea. Bergarako arte elkarteak nola du izena? Ezin du gehiago lagundu! Ez dakit. Zu pentsatu azterketetan eta lehenengo esaten dugun erantzun hori izaten dela zuzena. Behart. Orduan, Elkartea. Bergarako arte elkarteak nola du izena? Behart elkartea. Oso ondo, markatu dugu erantzuna eta ikusiko dugu zuzena den ero ez, Vale. Ondo segi, independentzia lortzen baldin baduzue, deitu, Vale. Osintxura joango gara eta Hori da. rankingan sartuko dugulako. Hori da. Agur, agur! Bergarara etorri gara, baina ez dakit, Bergararrak non dauden egia esaten baldin badizue, eta legetar batekin topo egin dugu, antzolako batzuekin, zu Osintxukoekin ere bai, eta hortxe gogor independentzia nahi dutela. Ez dakidana nik hauek, egia esan duten da Bergararen alde, jolasean fin dena eman duten. Agian, trampa txikiren bat egin dute eta nahita galderari erantzun okerra jarri. Naiz eta galderaren erantzun zuzena. Jakin. Bergarak ez dakit etxaiak ez ote dituen inguruan. Bergaran dotore jasten dira, elegante. Nizu datorrena, etor bixi ibili, dotore jantzita etorri da, a ber. Eta nire bai, ez? Dotore nau? Dotore nau? Elegante? Elegante nau? Bai, ez? Eskerra dotore nau. Ikusi hori. Txapeleta guzti, bestea, dotore nagoela esan didate, baina nik uste dut Aitor bixi ibili dotoreago joaten dela. Nik uste, hola, hobeto. Zer apurtu behar da erabili aurretik? Zer apurtu behar da Erabilia. arrozia. Seguro? Papa ebintzat? Oso bizkor erantzun duzu, nik uste dut oin arte, gure galderak erantzuten bizkorrena zeu zen Ez que zarela. gure etxe nik itxetu tenean tortilla arrozia apurtzek ez dut tortillak. Aha. Apurtun bia, ez da gine beste gozatu bizango den hori ebintze bat, hori seguru. Hori bai, ibili aurretik apurtu bida arrautzia. Ibili aurretik apurtu bida arrautzia. Gertago horretik. Bai, Zer arrautzi ibili zeiten. ez horretik. Gozua bai jateko, ez da? Bai, claro. Ondo, bortxe, ikusiko dugu zure erantzuna zuzena danero ez,
A ber, guapa. Esan zu baietz. A ber, kamara bestaldekoaz izaten du, zuzena dela, ero ez? Baietz, oso ondo, haupa, zintxu eta haupa Bergara. Hau! Aitor Bixibilik ez nago ikusi galdera hau egiten, ez? Zuek ikusten baldin baduzue, abisatu niri, Beste galdera bat lapurtuko diot. Bai? Ez hemen Bergaran. Zer moduz? Ondo. Ondo, gurekin jolazteko presa haudete, ez da? Bai. Nik hemen daukat Bergarako kaleetan aurkitu dudan galderatxo bat, eta egin gehingo dizuet galderatxo hori. Bale. Argiak zarete zuek? Bai. Bueno, horrelako trabalenguaz txiki bat moduan da hau galdera hau, ongi entzun, nahi beste aldiz irakurriko dizuet eta. Atletismoko 4 korrikalarietatik badakigu, C korrikalariak B korrikalariaren atzetik iritsi dela berehala. Eta D, A eta C erdian iritsi direla. Iritsiera ordena kalkulatu dezakezu? Bueno, Ordenatu egin behar da, A, B, C eta D. Orduan, adibidez, erresteko, galdera horren erantzuna, erresteko. Bera izango da adibidez C. Bera izango da adibidez B, zua eta nide. Orduan, jarriko gara ordenan, irakurri ala eta jakingo dugu erantzuna. Edo? Vale. Venga, zu zara, A, B, C, ero D. A, no? A, zu, B. B, zu, eta ni C orduan, Gogoratu ondo. Ni zein nintzen barkatu? C. C, oso ondo. Zu, A. zu, B. eta zu? Ni C. Vale, ni C. Eskia, baturetan. Ni C, vale, atletismoko korrikalariatik bakigu C korrikalaria, B korrikalariaren atzetik iritsi dela. Nortzen B? Zu. Ni zuratetik. Balakigu C korrikalaria, B korrikalariaren atzetik iritsi dela. Ni banaizte? Zuratzen jarri gamez. Vale, jazaten asmatzen dugu galdera erantzuna, Eta gero esaten digu. Atzetik iritsi dira berehala, eta D, A eta C erdian iritsi dira. Buenan, erdian. Erdian, eta ze ordenatan jarri behar da A, eta ze ordenatan D. A, beratzean. A, bera, jarri, zure beratzean, zuzara, eta. Nitzen nintzen? C. Seguro eta zu? C. D, D, A. Eta D, nun jarriko dugu? A, beratzean. Vale, A, nosan, ni? Zu, orduan, A, zuzara, eta. Jarri beratzean. Eta orduan, erantzun zuzena zein da? Hola. Eta zelan da, erantzuna? B, A, C. D. No, C, D. No. A ver, A, no, B, A, D, D. C. Ez, ez da erantzun zuzena. Berriro ordenatu beharko dugu, a ber, zeratzen duen. B korrikalariaren atzetik iritsi, nola zen? Ni, orduan, B korrikalaria beren atzetik, ni jarri behar ni zure atzean, ez? Vale, venga, zure atzean. Orduan, gero, esaten du. B eta A heldu dira berehala. Eta C erdian iritsi da. Orduan zure atzean. Nire atzean ze jarri behar da. A. Eta D. Baina zein ordenatan. A, eta B. Eta gero B. Seguro? Bai. Vale, a ber, jarri, zuzara? Ni B. B, ni naiz? C. Ba, ez da erantzun zuzena. Berriz egingo dugu, A ber, atletismoko 4 korrikalarietatik badakigu C korrikalariak, B korrikalariaren atzetik iritsi dela berehala. Orduan, zuzara? B. B, ni naiz? C. Ni zure atzetik iritsi naiz berehala. Ikusi ja nago. Eta gero esaten du. Atzetik iritsi dira berehala, eta D eta A. Orduan, zeintzuk iritsi dira atzetik berehala? D eta A. D eta A. Baina C erdian iritsi da. Orduan, nire atzean zein doa? D. A ber, D jarri nire atzean. Zuek etxean ze modu zabiltzate, A, B, C, D, E. Eta, azkena? A. A. Orduan, uste duzu dela? Horrela. B, C, D. A. Bueno, ikusiko dugu erantzuna zuzena den edo ez. Aukera pila bat eman dizkizuet, Gehiago ja ez. Berehala ikusiko dugu, etxean zuek ere zuen kalkuluak egin. Eta ikusiko dugu ja asmatu duzuen ero ez. Agur, agur! Ez zenuen ikusiko Aitor zirikatzen hemendik, ez? Beste bat galderak egiten. Hola, nire antzan da handia duka, baina torpesa marragoa da, eta ari zait saio guztietan beraz hartu nahian, bere saioa zirikatzen egin nahi duelako, baina ez. Hau da, Bixibili, ez da? Zer da hau? Galderak. Zer da hau? Galderak. Baina ze saio da hau? Bixibili. Oso ondo, Bixibili, ez zirikatzen ez. Bixibili, hemen doa galdera edukiko duzuzuk hemen, Bergaran ohorea. Ba, Bergararen alde puntu bat irabazteko lortuko duzu? Igual bai. Igual bai. Bueno, hemen doa galdera, Non jaio zen Verano Azul telesaila, uda urdina, euskaraz, telesaila ezaguna, arrakastatxua da, orain urte askotakoa da, baina entzunda izango duzu, ezta? Bai.
Non jaio zen? Telesail horreta arrakastatsu horretako sintoniako txistuaren doinua egiten zuen pertsona. Peñiskolan. Peñiskolan jaio zen. A ber, ondo pentsatu, Sintonia badakizu zein den, ezta? Bai, ez dakizu? Osea, abestixa bai. Bai. Hori, Bai. nor da ospetsu hori? Txistu hori egin zuen ospetsua. Zein herritakoa da? Ez dakit. Pentsatu ze badakizu erantzuna. Bergarakoa. Bergarakoa da? Ez dakit. Ez dakit, ez dakizu? Ez. Emango dizut aukera bat. Vale. Mugikorra badaukazu gainean? Bai. Deitu diezaiokezu lagun bati, galdetzeko nahi baduzu. Deitu lagun bati. Volumena jarri altuan, eta galdetu, ia berai dakite nola laguntzarekin, ze asmatzen baldin baduzu, puntu bat irabaziko du Bergarak. Zein izabit deika? Dabi, zuetako batei deika hartu telefonoa. Deitu berriz. Berriro? Aber Verano Azuleko abestixa intzebana nungua dan. Verano Azul. Txistua. Nungua. Txistu hori egin zuena sintonia horretan telesail arrakastatsu horretan, Aber, zein nungua. herritakoa da? Asmatzen baldin baduzue, Trivial Pikean Bergarak puntu bat irabaziko du, eta bestela puntu bat gutxiago edukiko du rankinean. Galdera da, badakizue Uda Urdina edo Verano Azul telesail arrakastatsu hori, txankete eta guzti hauek zeudena orain urte askotakoa. Telesail horre dauka sintonia bat, eta sintonia horretan badago momentu bat txistu egiten duela pertsona batek. Txistu hori egin zuen pertsona zein herritan jaiotakoa da. Nun, barkatu? Lazkaon, seguru, zergatik? Bale, eskerrik asko. Bueno, eta orain responsabilitatea zurea da. Zuk esan dituzu. Peñiskola, Bergara, eta orain. Bale. Bergara, Peñiskola esan duzu, eta, bueno, gero laguntza izan duzu, eta esan dute Lazkaokoa dela orduan. Responsabilitatea zurea da. 3 horietako erantzun bat. Bat, bi, taiko. Lazkao. Hortxe, markatuko dugu, Lazkao dela erantzun zuzena, ikusiko dugu, asmatu duzun edo ez uste duzu? Haupa Bergara? Bai. Bai, bueno, haupa Bergara. Bergarakoa ez da, hori seguru. Bai. Oso ondo. Hala ba, gero arte, agur. Ez ziren konfundituko Lazkao txikirekin. Lazkao txiki bertsolaria zen, ez? Edo? Ia hurrengo galdera hau egiteko, norbaitekin topo egiten du. Adibidez, zurekin zer moduz? Kaixo. Kaixo zer moduz? Ondo. Ondo, ez da? Eguraldi honan den Bergaran, jolaserako gogotsu. Nik uste dut zu ona izango zarela gure Trivial Pikea. Bai. Gustoko dituzu Trivial jolasa galderak erantzutea? Bai, asko. Ona zara? Ustot baiet. Uste duzu baietz, orduan Bergararen aldezuk puntu bat. Dena emango duzu Bergara rankinean goian gelditzeko, ezta? Bai, Oso ondo. Hemen doa galdera. Zuri adibidez, zein galdera edo zein gairen inguruan galdetzea gustatuko litzaizuke guk zuri? Telebista, telesailak, pelikulak da. Telebista, telesailak eta pelikulak. Hori da, ezta? Bai. Telebista ez, baina irratiaren inguruan egingo dizu galdera. Ze moduz? Bueno, a ver. Ondo. Bergarako txapa irratia zein frekuentziatan entzun daiteke? Ez dakit. Erresa da galdera, Ja, ez dakit. Badakizu horrez, 80.0 FM, 87.40 FM, zeinetan uste duzu entzun daitekela? Egin apustu. 47.fm, ez dakit. 47.fm, ez, pixka bat gorago. Ni lagunduko dizu pixka bat ez da oso erresa eta, zenbaki zehatza asmatzea. 50, orain. Ni pizta bat emango dizut. Bergararrak ez zarete kexatuko, Antzolarrei ez dit inongo piztarik emango, baina zuei bai. 80 eta 100 artean dago frekuentzia hori. 85. 85. Hori da zure azkenengo erantzuna? Bai. Bai. Bueno, hortxe markatuko dugu eta ikusiko dugu asmatu duzun edo ez, Haupa Bergara? Aupa. 10 bederatziko ranking honetan, zenbagarren postuan geldituko da Bergara?
Bai, topiruan hola. Top 3an, horrek esan nahi du, lehenengo 3 artean geldituko dela. Hori da. Ikusiko dugu, ala espero dugu behintzat. Nik ahalegina egin du laguntzeko Bergaran, eta ez dakit nahikoa izan den, baina ikusiko dugu. Eskerrik asko, agur! Asmatu ote du, nik uste dut bergararrak orain arte baino laguntza gehiago behar dutela. Ez dute bat ematen. Eta gure beste galdera batekin hemen aurrera egingo dugu. Hemen egin dugu topo autobus gidariarekin, zer moduz? Ondo. Hementxe erakutzeko dizut irudi bat. Bergarako zein leku dela uste duzu, zein eraikin ezaguna da, Eta erdigunean dago. Bat esan, bat bota. Idea ipez. Idea ipez? Bergara puntu bat gutxiago edukiko du ez baduzu asmatzen, ongi begiratu. Ez. Zein izango da? Askotan ikusten duzu, lorategi batez inguratuta dago, Bergaran dago, erdigunean dago. Ez dakizu? Ez. Bueno ba, ez badeko zeurantzuna hortxe utziko dugu utzik. Eskerrik asko, bidaion, Vale, agur! Ez daki erantzuna, ez du nahi izan ahalegin du, eta zuek, badakizue Bergarako zein eraikinetan dagoen leiho hau? Ba, ez dakinik bergararrek bat zuzen asmatuko ote duten. Nik bergararrak dotor eta eleganteak izateaz gain, uste nuen argiagoak zirela. Baina, mot xamarrak ez ote diren ere. Badirudi, gaurkoan bergararrek erantzun behar zituzten 10 galderak erantzun dituztela edo galdera bakoitzari erantzun bana jarri diotela behintzat. Nik 8 egin ditugula esango nuke, baina kameralariak ziurtatu egin du, edo, alaxe dio behintzat, 10 egin ditugula, eta, kasu egingo diot, orduan behin galdera bakoitzari erantzun bana jarrita, zer gelditzen zaigun jarri duten erantzun hori zuzena den, edo ez jakitea, adi, hemen datoz eta gaurkoan, Trivial Pikean izan ditugun 10 galdera horien erantzun zuzenak zeintzuk diren. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, go! Amar, hogei, hogeita mar, berrogei eta berrogeita mar euro ditugu hemen Bergarako komertzioen elkartean eskutik, Bedelkarren eskutik gurekin jolasean animatzen direnek irabazi ahal izango dituztenak. Bagoaz gure gaurko lehiakideen bila. Gaurkoan zein jolas egingo dugun berehala ikusiko duzue, baina aurreko saioarekin alderatuta ezberdina izango da. Bisi biliko ote dira, lortuko ote dituzte 50 euro, berehala ikusiko dugu. Goazen herritarrak gure jolasarekin xaxatzera. Bai, ala, ez, gai, bate. Baina hau ez grabatu. Aprobetxatu dut Bergara etorri, eta Bedelkarreko komertzioetan erosketa batzuk egiteko, baina... Bueno, bikote, gurekin egingo duzue gaurkoan jolasa, gurekin lehian ibiliko zarete, eta trukean Bedelkarren eskutik 50 euro izango ditu biotako onenak Bergarako komertzioetan trukatu ahal izateko eta erabili ahal izateko. Presa dute? Abilak zarete zuek jolasetan? Bueno, 3 aukera emango dizuet, hemen ere ez dugu guk tramparik emango, hemen dauzkagu guk 3 karta, eta horietako bat aukeratu beharko duzue, eta bertan dagoen erronka gauzatu beharko duzue. Ados? Nor arituko da beto? Ni, noski? Zu. Ni. Hori, hola behar da. Bueno, bat bita 3 hautatu bat. Hori, eta nik esango dizue zer egokitu zaizuen, bale? Bale. Esan duzue trebeak zaretela, ezta? Ikusi marrazki hau. Nola ikusten duzu zuek etxean? Bueno, hemen tokatu zaizuena izan da, hemen dauzkagu guk 2 baso,
lurrean jarri beharko duzue, basoa buru gainean jarri beharko duzue, nik bat biru esango dut, eta pilotako lehenengoak lortzen duenak lurretik jaikitzea. Basoa erori gabe, jasoko ditu 50 euroak trukean. Prest zaudete? Bai. Behar dituzu estirapenak, lusapenak egin? Ez. Bueno, jarri lurrean. Hau gure kamerari emango diogu gordetzeko denarekin ezin dugu, eskerrik asko, irinda. Eta nik emango dizuet basoan. Buruan jarri behar duzuzuk basoa, zuk ere buruan jarri. Kontzentratuta zaude? Bueno, bai. Zu, bueno, bai, ez? Zein teknika erabiliko duzu altxatzeko basoa erori gabe? Erortzen baldin bazaizue berriro lurrean jarri eta ahalegindu igotzen, bale? Lehenengoak lortzen duena lurretik altxatzea baso erori gabe, jasoko ditu 50 euroak. Bat, bi eta hiru prest zaudete? Ba, az dadila gaurko lehia. 3, 2, 1, aurrera! Zuek zirkoan ibilitakoak zarete? Kasi zirkoan ibilitakoak? No, galderak asmatzen ez dira horren bizi bine, baina 50 euro aurrean jarri eskero ikusi duzue. Zein bizkor lurretik igo diren basoa burutik erori etzaiela. Ondo, bueno, bikote, oso horrez jarri duzue, lehenengo aukeran ingo duzu, ez dakik jolasa erreza zen, baina esandakoa guk bete ingo dugu eta hemen jasoko dituzu zuek 50 euroak Bergarako komertzioetan gastatzeko. Hemen daukazu zuek Bedelkarren eskutik, begira Bergaran non erosi bertan 0 kilometroko denda pilo bat erosteko aukera daukazue. Nora joango zarete trukatzen? Ez dakit, ez begiratuko. Begiratuko duzue, arropak zer izango da, ikusiko duzue, ezta? Hori bai, erdiban egin barko duzue. Gaurkoan empate egon da, bio batera egin duzue, ongi konponduko zarete, 25 euro bakoitzan dako, ezta? Bueno, bikote, eskerrik asko, Opa Bergara! Opa Bergara! Opa Bergara! Bueno, bikote, eskerrik asko eta ondo segi. Eskerrik asko. Ez dakinik, gaurkoan Bergararekin inguruko herrikoekin topo egin dugun, eta Bergararen aurka egin ezote duten galderei erantzun zuzena ez eman da, hori bai. Dirua jokoan dagoenean edo aurrean dagoenean, bixi debagoien darrak zu! Bixi ibili gara Bergaran eta bixi segiko dugu, datorren astean agian zure herrian edo zurean izango gara, beraz, bixi jarri burua martxan, joan entrenatzen, hor entziklopediak begira, galdera xelebrekin izango gara eta debagoieneko herrien arteko bigarren trivial pikearekin zure alboan jolasean.